Ni inauteritako beti, kriston gogoa eukitzetik inauterik izateko, beti. Inauteri dantza ziren, baina inauterikin ez ginuzten lotzen, urte horietan lizartzen etzion inauteririk. Eta ostras, inbehar dio, guk inbehar dio. Da, hasi, da belotu ginen, dan ditiraka. Ni beti sentitu dut dantzari hitza askotan, handi xamarra gelditzea ote zaio guri, herriko dantza bait egin ditun, modu naturalean. Guk etxen bizi izan du deu, era kurioso baten, zetik gu lau alaba gea, eta usarioa zan mutilei akustea. Etxean dantzak egu beti guraso jatetxa ez zuten, da beti gertutik ez zautu plazan giroa, eta nire aike zaina, aitona ere bai, etxetu egan zen, da. Mala urtekin, amairukin aukera mantzui azteo ikasteko, eta uste dut, hiruan nahi aseginela. Atxade ibilia zen, anaia zarrena ere bai, neaurrekoa ere bai. Nire anaia ibiliza, asistan dantzan, atxonare ibilia zen, eta oso gazte nitzala asitzen, igual 7-8 urte nezkalat. Esango izuz, 14 urtekin, 14, hola, gure kuadrilla zana, hasi ginen ikasten. Nahi jakizu beldiak erakutsi ziten, behakin hasi nintzen, baina gero Josune hasi zen, behakin jarraitu genuen, da guain behakin jarraitze dugu. Eta batutan, bere semea Peru baitare erakusteigu Josunek ezin dunen, da bere familikok. Beak eta anaiak etxetiken jaso zituen, atxona zanak dantza ikite zituen, eta hain atxona zanak, goebirra atxonak egite zituen. Gero bakite ibiliziela bai atxona eta bai guatxe, o beste anaien bato ibilizala baita dantzak akusten atxonakin batea. Ni baino 7 urte zarragokok gutxi gora bera, haiek begarien ikasi zuten, gero guri erakutsi zuen. Lanean egote zen Iñaki Zubeldia, eta gero iluntzetan etortze zen, baina ikasi berez, Amainu eta Potasekin ikasi genuen. Iñaki izana maixua, etortze zen pixkat zuzentzea, eta hola. Oso osatzen, behar zan bezala, porque gude da etxaren orduan 15 urte mazek ginen nahiko gu zuzen emateko nahiko rebelde xamarra, baina nahiko ondo emate genuen, Inauteri dantza ziren, baina inauterikin ez ginuzten lotzen, urte horietan lizartzen etzion inauteririk. Nik batzen naizena, herriko festetan 83. urteako festak, eta orduan, garai hartan, inauteriak desagertuta zeuden arren, inauteri dantzak bizirik irauten zuen, eta orduan dantzak plazaratzen ziren herriko festetan, edo bestela lehen osen dugun bezala inguruko herritan, edo bestelako irteera batzutan. Eta orduan, 83ko festatan, herriko festetan, Lizartzako festatan, dantzak indageo, hortxe afaria ere tokatu zen dantzan ondorenean, dantzariak antolatuta eta dantzariak egin genuen afaria, eta orduan, afariko giro bero eta goxo eta gaztetasun hortan, sokatik tiraka, inauteria baziela, eta erronka horri heldu nahian, guk berreskuratuko ditegu. Afalostean, belotu, eta justu afaltzen genuen aldamenen Iñaki Zubeldia. Aregu sokatitiraka, hau itxe genuen, uezan, olazan. Hainbeste urte egin gabe inauteriak oso poliki izan zen. Baina gehien gustatu zitzaidan zen, baserritako kale giroi. Koskola bitzen, dantzaike baserritan.
memorian bazan, orduan horrek nik uste erresten zula, dantzak ere hor zeuden, eta dantzak eta memoria lotuta, nik uste nahiko ez dakit eredugarri, baina 84an modu oso naturalean herriak berriz hartu zuen oso berea bezala inauteriak, betiko martxari jarraipena izango bali zela, ez? Hau da, etenaldi hoi, salto hoi, modu oso naturalean eman zen, eta 84 urtetik aurrea, hau da, erresa gertatu zen, edo ez da izan artifiziala. Gu beti ibiltze ginen atxe izate ginen, da gu noiz ikasi behar dut, eta mutientzako die dantzaik, eta mutientzako dietat, eta neskak noiz hasi behar dut. Eta ze zango hue bat aguaile, ze zango hue, esatezun beti. Eta ze zango hue, esan beharko hue, baina in beharra uzkeu, neskak hasi beharra uzkeu. Festa nola egin, belaunaldi bakutzak eta garai bakutzan bere neurri batean bere erara izan behar du. Uneko testu ingurua edo bizimodutara egokitzea. Beak esatezun, beak nahi zula, baina etzekin gizartek nola hartuko zun. Eta orduan horrek frenatzen zion pixkat. Oso da ekuardukoa. Lehenago hasi bat zen hobeto. Edo zeinek egin dezake dantza hori. Ja, animatu zen, eakustea, eta neska talde bat ingendun, eta 12ko taldea osatu gendun, neskana, eta han ikasi ginutzen ofizialki inauteri dantzak. Azkenen evoluzioa da. Evoluzioa da, eta inauteritan izan den evoluzio bezala. Orduan, emakumena de, jendea de izan erretiatzen, traste, eta bazen emakumek sartu nahi zuen da. Azkeneko urtetan aigala ikusten jendeak interesa galdu dula. Orduan, ez dakit jendeantzako eman behartzaion garrantzia ematen dio dantza tradizionalei. Igual gure garaian gauze serio hartzezan, oain baino. Eta ondo inaie edo ez dakit, dantzari ez dut esan nahi oain importantzik etzi honik ematen, baina ez dakit, oain irutzen zait, ez dakit, errixago edo. Ikusita de gaztek, hortan animatzen ginen. Helduak gehiago pixat relebo bat ematea, ikusita gaina etxetik hasita, aitonak ibilizala eta aita eta edo hori, polita da. Guatxe 2012 juntzan, baina 2012ko ekainen oain dantzak eakusten nahi zan. Eta gero, ni orduako ja atxek esan ziten launduko alnion eta hola, eta esan, errelegoa setxuin berkoa, eta, hortan gabiltz. Netzako bai daka garrantzia, ze azkenen nik uste beti dantzaite deunek dantza ite zuzte balin badeu, azkenen dantza dena jaztuko zaie, inorrez da egongo prest ezertako, orduan nik uste jarraipena martzaiola.